Ez, eta gauzak gelditu dira arrunt, no esango nuke, generikoki formulatuta. Nik oso konkretuki formulatzen nuen, esan nahi dut, jendea ahaztu da gaur egunean, baina orain eta Bilduk proposatzen duena, baino positiboagoek ere eginik, esan nahi baita ez dugu etaren borroka armatua kondenatzen. Baizik eta orain jarraitzea kritikatzen dugu. Adibidez. Ba, horako agosak esateagatik, momentu batean, jende asko ditu izan da torturatzaileen kolaboratzailea, traidorea, eta batzuek ere sentitu dute bere burua mehatxatuta beharrik, ez da horako horik, horako atentatu horik gertatu jende horren kontra. Baina jende asko sentitu zen momentu hortan. Etaren eta etaren inguruen gandik eta Olako hitzai, zuek traidoreak zarete eta gaina torturatzaileen kolaboratzaileak oso gogorrak izan direla, oso gogorrak. Nire iduriko, lehen aipatutako, etan eta etaren inguruan zirenek pentsatzen zutelako gu gara Euskal Herria salpatuko duen minoritate hautatua. Historiaren zentzuan ari gara eta gure ondoan gure kontra ari direnek hori dira azken finean etzai gorrienak zen behar bada herria desbideratuko baitute. Olako gauzen kritika egin behar zirela. Ez da inoiz egina izan. Ez da inoiz egina izan. Batzuek izan duten nahikoa ausardia esateko, olako kritika xosoak eta desgaraian ez balira izan segurazkietak lehenago emango zuken zehar makusteko denbora. Olako gauzak esan izan dira, gauza hondirek ez da izan.